egunero galdetzen didaten eri hau, Eta nien naiz gaztea. Esan nahi dudana da, seguruenera gazteen artean hobeto dakizue, nola bizi dezuen gaur egungo errealitatea, ez? Nei tokatuko balitzait gazte batekin hitzeitea eta esatea zeatik merezi duen, pixka bat ingo nuke behakin egoeraren azterketa. Ostok aipatu ditun gauza horiek aipatu, eta esan gazteak zerbait baldin badauka, ni behintzat ala sentitzen nun gaztean itzanean, da gauzak aldatzeko irrika, gogoa, errebelde izatea. Eta hori ja gazteak ez baldin badauka gaur egun, malo. Gero beste gauza bada, EH Bildu konbentzitzen duen edo beste autu bat nahiago duen. Baina gutxienez, animatuko nuke pixka bat bustitzera, parte hartzera. Ja gaztetatik albora gehatzen bada, pixka tola dalako ez. Eta gero saiatuko nintzake, gazte batekin, heldu batekin bezalaxe, beste dozein adinetako batekin bezalaxe, errealitatearen irakurketa bat egiten, eta nolabait ere alderantziz planteatzen igual asuntoa ez. Hau da, danok etxen gehatzen baldin bagea, eta ezerrik ez badeu aldatzeko, betikoek aginduko dute, seguruenera bat, baino gehiago asperdurara eraman duten horiek, eta jarraituko dute egunero, gure eguneroko otasuna izorratzen duten neurriak hartzen. Eta zen nahi zuzatea, bakarriko hien esku ez usteatik, nire nitzatek etxean gehatuko. Usted, norberak bere bizitzan zerbait mejoratu nahi baldin badu, badakila moitxun behar dula, ez zindela, ez zaiola zerutik etorriko. Ni behintzat ingo nuke, zurito bat hartu, o kalimotxo bat, eta elkarrezketa pausatu bat izan. Ez dut uste guk gaztei leziorik emateko moduan gaudenik. Ni katzo ere esan nuen, beste gazte bate galdera bera egin zidanean Eibarren, gaur egungo gaztedia oso formatua dago. Gaur egungo gaztedia horrelako posizioetan baldin badago ez da ez jakina delako edo bere inguruan ze pasatzen dan ez dakilako sondo daki ze pasatzen dan. Seguruenera osnartua ere asko dauka eta oso kostiente dauzka zalantzak. Horregatik uste dut hitzein ingo nukela gauza guzti hauetaz. Ze karo, gaur egun prekarietatea ez da hitzeiten degunean bereziki bi kolektibo dauzkagu oso kaltetuak, emakumeak, zer esanik ez, eta gazteak. Eta gero, gazteek daukaten errealitatea ametitu behar badute, 20 urte bitartean langabezia 142an daunean, eraitzek esaten du beti, gure laugarrenak Gipuzkoako zerrendan, 20 urte dauzka. Eta behar, nahi esan ziaten, ikasten baldin manu lana izango nuna. Ke ba, ikasten dut eta lanik ez daukat. Benetan, pairatzen nahi dianak egoeraren krudelena, gazteak, asko kanpoa jun behar du ez kapritxoz edo ez nahi dutelako beraien bizitza osatu, baizik eta derri horrek dutelako, eta lana lortzen dunak ere ez du lortzen gutxieneko berme bat bere bizimodua egin alizateko, ez lan aldetik, ez etxe bizitza aldetik, bi arlor oso importante, ez? Orduan, uste beraiekin hitz egiterakoan nik beraien errealitatea jarriko nukela mai gaina, ze beraie esplikatu gara zertan da beraiek nozitzen duten zerbait da. Ez daukat formula magikorik, norbaitek baldin badauka esan dezala. Ni uste formula dela hori. Saiatu errealitatearen azterketa bat iten, ikusi, konpartitu, eta ni saiatuko nik izateke konbentzitzen horretaz. Ni konformista ez nahi inoiz izan, da horretin hau hemen, eta beraiei eskatuko nieke olako konformista eta pesimista izateko alegin bat behintzat egiteko, zerbait egiteko, eta danon artean seguruna lortuko deula.